Hitz egin dezagun aho bizarrik gabe, epairi gabe. Hitz egin dezagun elkarren doaiez eta gabeziez. Geure begiradaz beste bat egiten ahalegindu gara aldian aldian. Ikuspegia zabaltzen eta arreta puntuak zentratzen, zabaltzen, zentratzen, zabaltzen. Eta maite ditut maite kantatzen genuen bai, baina harrezkero eraldatzen joan gara pixkana pixkana. Eraldatzen joan gara gu, eraldatzen joan da jendartea, eraldatzen gure borroka eremuak, eta ez dugu autokonplazentzian erori nahi. Horrexegatik abiatu gara aditz berrien bila aurtengo topaketetan, ekintza berrien bila. Transformazio prozesu etengabe honen baitan, orain artean zapaldu bako kokalekuetara eramango gaituzten praktika berrien bila. Bazter, bazter, bazter. Bazterzale, baztertu, bazterreko, baztergile, bazterzaleak garagu. Bazterrak lotu nahi ditugu, bazterren erdigune bat erdigitu gabea. Erdibituko diren bidez osatutako zirkuitu bat. Ez gara zapalduenez, ari, zapalkuntzez, ari gara. Gu guztion eta gutako bakoitzaren zapalkuntzez. Ez gara zapaldu bakarrak. Ez dira zapalduak bakarrik. Ez dira zapaldu bakarrak. Ez gara zapalduak bakarrik. Ez gara zapaldu bakarrak. Ez dira zapalduak bakarrik. Ez dira zapaldu bakarrak. Ez gara zapalduak bakarrik. Ez gara zapaldu bakarrak. Ez dira zapalduak bakarrik. Ez dira zapaldu bakarrak. Ez gara zapalduak bakarrik. Arakatu eta astinduko ditugu gure bazterrak, eta lanbroa argitu ala aurkituko ditugu bide eta bidaide berriak. Maite ditugulako maite gure bazterrak eta ezagutzeko ditugun beste guztiak.